asko eta egun ondan hori. Hasteko ezerren aurretik gonbidatuei eskerrak eman nahi dizkiet gaurkoan gurera etortzeagaitik eta eskerrak eman nahi dizkiet egiten duten lanagatik. No quiero pensar, si no fuera por la presión social que han sido capaces de ejercer todos los agentes sociales que hoy nos acompañan, que sería en este caso de las familias de Bizkaia. Datuak gero eta txarragoak dira, 2008tik 2013ra Bizkaian 7.000 familiek galdu dute etxe bizitza, tramitazioetan epaileek egunean 4 tramite eramaten zituzten aurrera eta aurre ikusten da 2013an 4tik 6ra pasatuko dela. Ezin dugu ahaztu ezta ere 20% igo dela etxegabetzen afera alokairuari lotuta ere, eta ezin dugu ahaztu zenbaki bakoitzaren atzean familia bat dagoela, eta horretan nirekin egongo zarete, egon beharko zenukete behintzat, familia bakoitzaren atzean drama sozial bat. Baina ezin dugu azaldu guk aurkeztutako arauzbesteko proposamen hau azaldu barik zergaitik gauden egoera honetan eta zerk ekarri gaituen egoera honetara. Mediante las leyes y los decretos y las normas que han venido posteriores, los partidos que ustedes representan han traído a las familias a una condena a la desesperación y lo siguen haciendo. Si no fuera porque la gente se ha movido en las calles, si no fuera gracias a los agentes sociales, ¿dónde estaríamos ahora mismo? Yo creo que es innegable que han sido los agentes sociales los que han movido vuestras conciencias. Ari gara oinarrizko eskubide batez, ari gara etxebizitza eskubideaz, eta hau ez dinonik. Esto lo dice la Constitución española que ustedes amparan, el artículo 47. La vivienda no es una mercancía, es un derecho social. Zuek jolastu duzue etxebizitzarekin, eta beste batzuetan ahalbidetu duzue beste batzuk ere jokatzea. Eta ari naiz inmobiliariez, ari naiz konstruktoretaz, ari naiz notarioez, ari naiz politikariez, eta abar luze bat. Fiskalitatean zer gertatu da? Fiskalitatean zuek ahalbidetu duzue etxebizitza baten erosketa desgrabatzea eta aldiz alkilerrarekin zer gertatu den. Mezu ofizialek, zer esan izan dute orain arte mezu ofizialek. Ematen zuen etxebizitza bat erostea zela familia batek egin zezaken gauzarik onena. Eta finantziar entitateek hondamendira eraman dituzte familiak. Beraiek indarrean jarri dituzten klausula famatu eta madarikatu hoien ondorioz. Zuek agintean egon zarete, 4 urte hauetan agintean egon zarete gobernu ezberdinetan eta ez duzue ezer egin honen kontra. Familiek pairatu beharko dute eta familiek sufritu beharko dute zuek egin ez duzuenaren ondoriozkorra. Sistema perfektua sortu zenuten. Sistema perfektu horretan denok dakigun nortzuk aberasten ziren. Eta orain ez duzue erantzunkizunik. Orain zuek ez duzue pairatzen horren ondoriorik. Y las familias, ¿qué pasa? Que no son un gran banco. No son un gran banco. ¿Qué significa eso? Que a las familias entonces no se les ha querido rescatar. Las familias no son grandes inmobiliarias. ¿Qué pasa entonces? Que a las familias no se les ha querido aplicar la dación en pago. Y las familias no son grandes partidos políticos como algunos españoles y por eso no se les perdonan las deudas. Nire aurrean gaur ditudan 3 alderdiak, bai PNV, bai PP eta bai PSE, 4 urte hauetan agintean egon dira, Bizkaian, Eusko Jaurlaritzan, Espainiako gobernuan, eta ez duzue ezer egin nahi izan. Bizkaiari dagokionez, Bizkaian 26.000 etxe utz daude. Hau diote datu ofizialek, segurenik askoz ere gehiago izango dira, baina datu ofizialek esaten dute 26.000 direla. Eta zer eginda horrekin? Balio espekulatiboaren gainetik, balio soziala jarri behar zenutenean, ez duzue bestelakorik egin. Batzuk Madrilen eta beste batzuk hemen ekarri gaituzte egoera honetara. Borondate politikoko kontua izan da, baina ez duzue ezer egin nahi izan. Askotan esan diogu PNV-ri Bizkaian, foru planean utzik zeuden etxebizitza horiekin
alokairu sozialak bultzatzea, batez ere etxerik gabe gelditzen ziren familiekin. Eta ze berandu erreakzionatu duzue. Eskatu dugu emendakin baten bitartez funts bat sortzea, diru laguntza bat egotea, eragileekin batera drama sozial honi aurre egiteko, eta ez duzuena izan. Es más, el PNV se ha aliado en Vizcaya con el PP para sacar adelante los presupuestos y en Gasteiz con el PP y con UPyD, los dos partidos de la derecha española, para llevar a cabo adelante la propuesta en contra de los desahucios. Y les recuerdo que es el PP el partido que gobierna España y es España el país donde por mucho más desahucios se llevan a cabo y donde por mucho también más viviendas vacías hay. El PNV de Vizcaya se alía con ese partido político. Y luego, eso sí, pues la señora Martínez, en este caso la representante del Partido Popular, nos viene aquí, pues bueno, con discursos, pues tratando de ser cercanos, pero realmente no creo que alguien se los crea y no me voy a alargar porque todos sabemos que tenemos poco tiempo. Gasteizen onartu duzuena, PP, UPyD eta PPrekin, deklarazio huts bat da. Hemen esan dugun bezala, ez eso de echar balones fuera. Ez daukagu denborarik bez, esateko zein den eragilek eta guk egiten dugun kritika, baina asko lirateke. Esan dezakegun gauza bakarra da, edukirik gabekoa dela, deklarazio huts bat dela, beste instituzioei eskatzen diezuela zer egin behar duten, baina zuek ezer gutxi egiten duzuela, y que, como no, antepone los intereses del mercado inmobiliario al derecho social de la vivienda. Eso es lo que ustedes han querido llevar a cabo en Gasteiz. Eta subiranotasun politikoa, bai, guk eskatu dugu subiranotasun politikoa, baina egia da gure zalantzak ditugula. Hemen zuek gobernatzen duzue eta ikusita zer egin duzuen eta zer egitera prest zaudeten, gure zalantzak izan ditugu. Bestei, zer egin esan, baina zuek gutxi egiten duzue. Zeinen argi ikusten den oraingoan ere, zeinen argi bi alderdi hauek noren interesetara gobernatzen duten. Zeinen urrun sentitzen dituzuen Bizkaiko familien beharrak. Zeinen urrun, eta zeinen urrun heldu behar izan garen, zoritzarrez heriotzak medio, batzuk erreakzionatzen hasteko. Eta alderdi popularrari, pues es que nos vengan explicando todas esas lindezas sobre las intenciones que hay en Madrid resulta cuanto menos paradójico. La ley de Madrid es injusta. Si ya es injusto que una familia pueda llegar a perder su vivienda, más injusto es que además de perderla tenga que seguir pagando esa deuda. Eta ez gara mintzatuko gainera ondoren etorri diren dekretuez. Lehenengo dekretuan, la moratoria del primer decreto solo daba respiro a unas pocas familias, y eso lo saben ustedes. Fue un escándalo. El segundo decreto, bigarren dekretuan banketxeek jarri zituzten beraien irizpideak, banketxeek, ez beste inork. Eta bitartean, bankuek jarraitzen dute zorrapilatzen, bitartean guk diru publikoarekin estali behar dugu bankuen zorrori, eta bitartean banketxeek jarraitzen dute etxerik gabe familiak usten. En Vizcaya, Kutxabank sigue desahuciando. Es una pena que no esté aquí el diputado general para poder decírselo. Kutxabank sigue desahuciando. Es más, Kutxabank es quien más desahucia en Vizcaya. ¿Y quién gobierna Kutxabank? ¿Quién gobierna Kutxabank? Hemendik eskatu nahi diogu PNV-ri beste behin ere, askotan eskatu dugu, baina eskatu nahi diogu mesedez, Kutxabankekin eseri, zuek zarete eta, zuek dituzue bertan ordezkariak, zuek egin zenuten trampa Kutxabanken ordezkaritza zuena bakarrik izateko, eta erabakiak zuek bakarrik hartu ahal izateko, zertarako. Hitz egin Mario Fernandezekin, zuen titere bat da, hitz egin Mario Fernandezekin, eta geldiarazi etxegabetzeak orain. Zuek bestela, etxerik gabe utziko dituzue familiak, egin zeozer ja. Lotsagarria Mario Fernandezek atzo egin zituen adierazpenak, lotsagarriak. Eta lehen esan dugun bezala, herritarrak izan dira, behingoz
lortu dutenak alderdi politiko guztien, eta guztien esaten dut izki handiz eta azpimarratuta, alderdi politiko guztien norabaiteko norabideak argi utzi dituztenak. Eta alderdi politiko guztien benetako interesak biluztu dituztenak. A pesar de que, bueno, hoy el PP nos haya llamado pancartistas, sin comentarios. Panorama guzti hauen aurrean eta panorama eta egoera latz guzti honen aurrean guk arauzbesteko proposamen bat aurkeztu dugu. Eusko Legebiltzarrean gure lehen ekimena, gure lehen iniziatiba parlamentarioa afera honi lotuta zegoen eta hemen gaurkoz behingoz eztabaidatuko dugu hau. Gure eskaerak zorrotzak eta zuzenak izan dira. Gure eskaerak Bizkaiko familien interesetara egindakoak izan dira. Arrazoiketan salatzen genuen atzeragintasun hori posiblez izatea, eta 9 eskari egin ditugu. Laburtuko ditut, denbora askorik ez daukadalako. 1. Etxegabetzeak denbora mugagabean bertan bera ustea. 2. Gauza bera egitea, baina alokairuarekin. Alokairuarekin baita ere. Eta gainera, zelan ez, Kutxabanki, diru publikoarekin sortutako bankua denez, Kutxabanki behingoz eskatzea etxegabetzerik ez egitea. 3. Kreditu entitateekin ditugun harremanak berraztertzea. Segun eta kreditu entitate horiek daukaten jarrera etxegabetzei lotuta. Banku edo kutsek etxegabetzen inguruan daukaten jarrera publikoki adieraztea. 5. Herritarrak informatzea eta bitartekoa jartzea afera honetan eta arazo hau baldin badaukate. 6. Babesa eman kaleratzeen inguruan lan egiten duten funtzionarioek eta langile publikoek egin dezaketen desobedientzia zibilaren aurrean. 7. Gizarte eragileekin lan egiteko prestutasuna. Gaur aurrean dituzue, eseri zaitezte beraiekin, hitz egin ezazue beraiekin. 8. Burujabetza Madrilgo erabaki krudelak, PPek hartzen dituen Madrilgo erabaki krudelak, hemen indarrean jarri ez ditzagun. Eta guk gure subiranotasuna eduki dezagun. Eta 9. eta azkenik, herritarrei dei egin, honi buruz egiten diren edozein ekimen, edozein deialdi, edozein iniziatiba, edozein kontzentrazio, edozein manifestazio eta abarren aurrean parte hartu dezaten. Eskerrik asko.